alde batetik une honetan interneta eta gai guztiabekin puri-purin daune gai badalako, eta ikusi nuelako gai honi buruz Wikipedia, euskarazko ataleko Wikipedian zeon artikulo bat zeolako oso landuta, ezta? Eta bizkaten, ahalik eta aldun neurri mentzat, ahalik eta informazio gehien ematea gai horren ingurun. Eta horrekin batea, artikulu bukatu non, bizkaten alderatuz, ze tresna orokor dauden web 2.0ekin orokorren, eta bai euskal udukiekin, ezta? Bizkaten, irakurle alderatu dezaten, ezta? Martxo, nik inun Udako Euskal Unibertsitatekin, ikaskoro labur bat, Eibarko Markaskoan, zala web 2.0 ingurukoa, bost bat egun izan ziren. Eta hor, dokumentazio pixat eman ziguten, zeren azaldu zizkiduten, eta hor bertan jasotako informazioa gehi gero Wikipedian web 2.0 buruz zen informazioa pixaten eguneratuz eta pixaten prestatuz euskal edukien ingurun horren ingurun prestatu nola ezta. Ez zan ez errola berezi izan. Pozik emonez, ni berez eramangarri hori, portatil hori jasotzen deten, ze berez ez du jaso guen jo. Esan digutenez etxea eman behar diguten. Bai. Baina, hombre, bai. Pozik, ni ama oso pozik da, ez esanik ez, da guen dio pozarrenengoa, Bilboko alkatek eta emantit eta bostekoa eta anekdota bezala komentatuko dizut, guain sari jasotzea juna izenen, Tontxu Kanposek, hezkuntza sailekok, kaso indiola, erreparatu diola, banik daramadan Ubuntuko jertxeari, ez da, hombre, hoi da oso ondo eta, hola eta, anekdota kurioso bezala.